Egunon, aurton badira 30 urte Urdaibaiko biosferearen erreserbea babesteko legea onartu eta patronatua sortu zala. Urtiek berez pasaten diez. Patronatupe 30 urte dako soinezkero. Bueno, erreserbiak gehiago dino. Noiz esan zan, 84 han sasoien umemoku esaten nintzene. Akordaten aia atxitxe kaunetara basutara ekarte esan dozkule. Edo bueno, txalupen urteten zandule itxosora bebai. Ordun be, esaten zandozkun, tontal importante esan dela Urdaibai jabote. Errosoi aukitzen zan dagoen atxitxek. Eta ara, behitu orain, auri erakutsi zebe, emon gutzati aureri. Zo zeritxie, gauze txikize badan be, importantie da, hau guztiz ez galtxiko. Ondino badauz ere gine. Julen Urdaibai nahi, eta neube parte nahi.